Kaixo lagunak, laburpena bat egin nahi dut. Asteburuan eta nire ustez garrantzitsua da laburpena bat egin dut. Zergatik ez. Denbora dut eta euskeraz praktikatzea egin nahi dut. Zergatik. Aste honetan nire euskerako klasea hasten ari da eta nire ustez praktikatzea behar dut. Horregatik hemen gaude TikToken zuenekin eta praktikatzea bat, laburpena bat egingo dugu elkarrekin. Zergatik ez nire lagunak? Ostere alian Sunday. Zer egun da? Sunday? Zer da? Igandean gaude. Igandean. Hori da. Igandean gaude. Eta nire ustez oso idea ona da. Praktikatzea oso idea onia. Igandean oso idea ona da euskera praktikatzea. Eta guazen, zergatik ez. Eta komentarioak daukat. Beldurrik. Zer da beldurrik, barkatu, ez dutule. Nervioso. Miedo, Eta hori da. kuriozitatez. Zergatik hasi zara euskera ikasten. Zer da zari euskera? Beldurrik. Ez dut ulertu. Zara euskera? Zara euskera? Ez Hasi zara. daukat beldurrik. Euskera ikasten. Beldurrik. I-R. Hora esaten da, Eskerrik asko, jarraitu Marianito. Gustatzen nire zaizu live. Bai, horrela. Eta ez dut. explikatiko kaixo Aimar, zer moduz join my live. Zer moduz zaude join my live. Where I explain it in detail every day. Kaixo naiz zer moduz. Hau da nire asteburuko. Kaixo Iker, lagun. Nola esaten da zer moduz? Nola esaten da hau da nire asteburuko laburpena da? Asteburueko. Quiero decir que es mi repaso del fin de semana, del fin de. Barkatu, Eta kaixo zer moduz? Zer egiten ari zara? Join my life. Igandean gaude, batu zaitez nire bizitzara, no. Nire zuzeneko, moztu egin zait, errepikat, Nola esaten da, hau da nire asteburuan nire repaso del fin de semana. Asteburuko, burerako laburpena bat, hau da, baururuko, oso no. Hau da nire asteburuko errepasoa da. Zer da hobeto? Errepasoa edo laburpena. Berdinak dira, ala zer moduz. Kaixo, como 23, jarraitu nire mesedez. Kaixo Txaro y Fernando Fernández. Zer moduz zaudete. Kaixo Juanes. Hau da nire euskera klasea. Eta egunero hitz egiten dut pixka bat euskeraz. Normalean astelenetik ostiralean nara nire klase egiten dut, baina gaur berezia da. Zergatik. Aste honetan, hasten ari naiz euskaltegian berriro. Eta
Repasoa bat egin nahi dut. Animo Murio, eskerik asko. Muti, eskerik asko Juanek. Jarraitu nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez Juanes. Eskerik asko. Now de nire asteburuko, the meaning is a little bit different. Bye. Noiz dauzkatzu euskaltegiko lehenengo klasea. Aste azkenean, nola esaten da Tuesday, Tuesday, zer da daukazu. Eskerik asko Juanes, oso jatorra zara, aste artea. Eskerik asko Iker. Aste artean dut nire klasea dut. Aste artean, bai, goizean. Eta pixka bat nerviosa naiz. Normala da. Lehen gaur klasean beti zaila da. Beti nerviosa naiz. Baina normala da, ez da? Bai, aste artean dago. Eskerrik asko! Eta, bai. Eta... hau da nire TikTok jarraitu. Hitz egiten euskeraz y hacer errores. Nola esaten da hacer Jarraitu. errores. Batu zaitez nire Errores. en directo. Nola Bai, esaten ongi da esan, in directo. En directo. Zuzenekoa. Ibiliko. Zuzenekoan, hori da, eskerik asko. User, jarraitu nire mesedez user. Jarraitu nezazue. Jaitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko eta zu nire irakaslea egingo zara. Iker bezala, mesedez user. Eskerik asko. Asko irburupen. Eskerik asko. Sorgaria. Zara. Eskerik asko user. Handiagoa nahi dut. Nongoa zara zu. Zuzenean. Zuzenekoa. Kasko falero. Zuzenekoa. Bai, badaki. Akatsak egitea. Azaltzen dudan Ez lekura. dut Ondo da, beldurrik, ala ez ez. daukat Ondo dago, ala beldurrik, ez. akatsak Geldetu nit. egitea. Eta kuriositatez, zergatik hasi zara euskara ikasten, zorionak. Nire erantzuna da, batu zaitez nire zuzenekoa, Ez daukat egunero zehatz mahatz beldurrik, azaltzen dudan lekura. egiten. Batu zaitez nire, Akatsak egiten. batu zaitez nire zuzenekora. Oso ondo, eskerik asko Iker. Egunero zehatz mehatz azaltzen dudan lekura. Oso ondo. Post. Zer gehiago, begira. Komentarioak asko ditut. Entolzaramento Euskara ikasten ari bai naiz. badaki. Ni estatu batuetakoa naiz eta musikaria naiz. Ikasteko, zure ustez, Hau da nire zen musika ama. entzun behar dut euskera. Playlist bat egingo dut Spotifyen zuen azkenean erantzunekin. Hemen? Non dago, ez dakit non dago. Bueno, beste komentario. Abuela maite badakit. Lagun, anuntzioa berria daukat. Ostiralian, datorren Ostiralian, erratioan egingo dut. Ulertzen duzu? I will be on the radio. Irratian, hori da. Irratian egongo naiz.
datorren ostiralean irratien egongo naiz. Euskal Radio Euskadi, ez dakit zein. Zergatik, nire TikToka ikusi zinen zer egiten. Hitz egiten ari naiz, euskeraz. Eta nire TikTok ikusi ziren, eta eskerik asko Iker. Kaixo Izar, zer moduz? Oso ondo esperatzen dut. Eta jarraitu nazazue Izarri. Jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Asko laguntzen dit. Zer modu, nongo zara zu Izarri. Bueno, eskerik asko Izar, oso jatorra zara. Bai, datorren ostiralean irratien egongo naiz. Nire TikTok ikusi ziren eta pentsatzen ziren muti honek oso guai, oso cool da. Eta elkarrebista nola esaten da. Eskerik asko Izar. Bakadizu ordua, oraindik ez Iker. Oso ongi, posten naiz. Primera nago Izar. Arrazoia dute. Arrazoia? Zer da arrazoia? Lasai? Arrazoia? O cool? Arrazoia? Zoia dute. Oh, razón. Bai, razón, ez da? Bai, tienes razón. Eskerik asko Iker. Oso jatorra zara beti bezala, Elkarrizketa hori da, entrevista. Eskerik asko User, 6-7. Bai, elkarrizketa egiteko dugu. Eta bai, oso posten naiz. Pixka bat nervioso naiz. Zergatik, nire euskera aurrera doan lana da. Eta euskera hitz egiten nire euskera ona da. 9 hilabete daramatzat euskaltegien. Baina pixka bat urduri nago. Normala da. Eskerik asko Basque Cosplay eta Speak 4 Chic. Izena ona da. Oso ona da Basque Cosplay. Jarraitu nazazue mesedez. Jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez Basque Cosplay. Zuzenean. Zergatik. Begira. Elkarrizketa irratian euskeraz eta 9 hilabete daramatzat euskara ikasten eta normala da, ez da? Urduri egitea normala da nire ustez. Eskerik asko Basque Cosplay, oso jatorra zara. Baina badakizu horrelakoa da bizitza, batzuetan zerbait no esaten da, hay cosas difíciles. Ez horregatik jatorra zara Basque Cosplay benetan. Gauza zaiak daude, hori da. Bizitzan gauza zaiak daude. Lan zaila da. Relationships. Harremanak zaiak dira. Lana zaila da. Harremanak zaiak dira.
dira. Euskera zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Gauza zailak daude. There are hard things. Hori da. Non dago. Oso ondo. Iker nire ere klaslea da lagunak. Iker nire handiena irakaslea da. Handien irakaslea da. Nire irakasle handiena da. Gauza zailak daude. There are hard things. Kaixo Maier, zer moduz? Laguntzaiatzen naiz. Asko laguntzen dit. Nongo zara? Ai. Eskerik asko zure galdera. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Ai. 89. Estatu batuarra naiz. Mexiko berrikoa naiz. Mexiko berrikoa naiz. Nire aita Mexikokoa da. Eskerik asko. Ai. Nere, eskerik asko nere. Eta nire ama eskozezkoa da. Eskozikoa da. Eskozekoa da? Eta urte bat, Euskal Herrira etorri nintzen, Euskara ikasteko, nire buruz. Zergatik? Bueno, duela 20 urte, Andaluzian, Cadizen bizi nintzen, eta nire abizena, Zuniga, Euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta geroztik, nire helburua da euskara ikastea. Eta posten naiz oraintxe. Eskerik asko, eskerik asko nire. Ongi etorri nire klasera. Eta egunero, euskaraz hitz egiten dut, nire lagunekin hemen, TikToken, nire klasean. Hau da, nire kaixozkoten euskara klasea. Zergatik ez? Nire ustez, TikTok oso ona da hizkuntza ikastentzat. Hizkuntza ikastera. Eta bai, eskerik asko ikasteko, hori da. Oso ona da euskara ikasteko, hori da. Zuzendu nire akatsak mesede lagunak. Zuzendu nire akatsak, oso garrantzitsua da niretzat. Hizkuntzak ikasteko, hori da. Begira, zu nire irakaslea zara. Just like that. I got a new teacher. Just like that. Begira. Hizkuntzak ikasteko. TikTok oso ona da hizkuntzak ikasteko. Bai, nire ustez TikTok oso ona da hizkuntzak ikasteo. Nik txikitatik ikasten dut euskara Bilbokoa naiz. Bravo, ai. Elkarrekin euskaraz ikasteko dugu. Etorri, nire klasera, egunero. Entzun duzu arratsalde honetan abestia? Norentzat? Nor?
Oso abesti ona da, bai. Arratsalde honetan, nola sé. Sorotan bele taldea. Goazen. Eskerik asko gomendatzeagatik. Sorotan bele. Hemen gaude. Hemen daude. Begira cosplay. Bass cosplay. Okay. Nice. Oso gustatzen zait. Oso ondo? Oso ondo. Gartzi. Eskerik asko. Klasiko bata ez da? Ez dut ezagutzen. Eskerik asko, ha? Bass cosplay. Begira. Hau da nire playlist. Playlist daukat Spotifyn euskal abestiak. Non dago? Ez dakit non dago. Hemen. Begira, open a new tab. Eskerik asko! Nola esaten da? Nola izena du? Irrati! Eskerik asko! Oso jatorrak zara. Oso jatorra zara. Opa! Gartzi! Zelan! Oso ondo! Primera nago. No soy oroa! No soy aroa! No soy aroa! Kaixo! Oso jatorra zara. Zuzendu niri akatsak mesedez lagunak. Eta jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Ni Scott naiz, kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, musikaria naiz, eta orain Donostian bizi naiz, euskara ikasteko, niri buruz. Duela urte bat Donostiarra etorri nintzen euskara ikasteko. Zergatik? Euskaraz bizi nahi dut eta. Eta oraintxe bederatzi hilabete daramatzat euskaltegian, eta aste honetan, arratsalde honetan ez, baina aste honetan, euskaltegian hasten ari naiz berriro euskara ikasteko. Eta oso posten naiz. Zergatik, duela 20 urte, Kadizen bizi nintzen, eta han nire abizena euskal jatorriko zela ikasi nuen. Eta geroztik nire helburua euskara ikastea da. Ura nahi dut. Ikastea. Euskara ikastea da. Izugarria dagoeneko zenbat ikasi duzun. Eskerik asko Bass cosplay. Oso jatorra zara hori esateagatik. Badakizu zergatik. Euskara oso zaila da. Baina horrelakoa da bizitza. Bizitza zaila da. Laburra da. Baina hementxe nago. Oso ondo. Eta, zer, berri bat daukat. Datorren ostiralean irratien egongo naiz. Euskal ratio egongo, Euskadi ratio ez dakit, baina irratien egongo naiz. Nire TikTok kontua ikasi ziren, eta pentsatzen ziren. Muti hau oso cool da. Oso cool! Ni cool naiz. Eta zergatik ez. Ongi etorri erratian. Eta... Dago? Bueno.
Bai, agur, laster arte laguna, agur olaia, eskerrik asko etortzeagatik nire klasera. Bihar arte, kaixo Beñat, zer moduz? Ni primera nago, oso cool, bai. Ni oso cool nice. Huh? Oso cool, kaixo skat cool da. Migandia, irugeita amasei, jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Zergatik ez, bizitza txikia da. Eta ni cool nice. Bueno, eskerrik asko Gandia irugeita amasei. Zu cool, Sara. Eta bai, Juan beharra daukat, baino laster arte. Baz cosplay, posten nahi zu nire lagun berria da, Sara. Ongi etorri nire bizitzan. Bihar arte eta ondo pasa, gutxi gazta, euskara zaira, baina horrelakoa da bizitza. Ciao. Bai. Zenbateraino dakizu kontatzen. Zenbateraino dakizu kontatzen. Nongoa zara. Zenbateraino dakizu kontatzen. ¿Cuánto tiempo llevo cantando? Bai? ¿Cuánto tiempo llevo cantando? Hala ez. Zenbatzen. ¿Hasta cuánto puedes contar? Gucci. ¿Hasta cuándo sabes contar? Eskerrik asko laguntzen dit. Eskerrik asko laguntzaren gatik. Eta zuzendu nire akatsak mesedez lagunak. Nire euskara aurrera doan lana da. Euskara ikasten ari naiz. Baina nire denbora hartzen ari naiz. Hemen TikToken egunero nire klasean euskara pixka bat gehiago ikasten ari naiz. Eta niretzat oso garrantzitsua da. Iker gutxi. Barkatu. Dakit kontatzen. Dakizu. Dakit. Gutxira dakit kontatzen. Mia. Bueno. Bi mia. Ama mia. Baina. Lan behar du, Me cuesta asko. Baina pixkanaka. Eskerrik asko zer moduz? Ongi etorri nire klasera. Eta hobekuntza handia ikusi dut egun hauetan. Hobekuntza handia ikusi dut egun hauetan. Benetan? Benetan, Iker? Bai. Esan duzu eta harritu egin naiz. 6 esan duzu eta harritu egin naiz. Bai? Harritu. Esan dit. Egin. Eskerrik asko, Iker. Begira, Iker dakizu. Daku? Iker sabe. Egunero, eskerrik asko Eider. Zu irakaslea zara. Jarraitu nire nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Eider, zu irakaslea zara. Nire irakaslea zara. Zuzendu nire ekatsak mesedez, Eider. Ikerrek badaki. Hori da. This is beautiful. Thank you guys. Benetan. Ez txantxatzen, ez naiz txantxatzen. Ez naiz txantxatzen. Begira!
Euskalduna... Barkatu. Oso jatorrak zarete. Barkatu. Barkatu. Baina... eskerik asko. Oso jatorrak zarete nirekin. Oso posten naiz. Bai. Kaixo Jon. Barkatu, Emozionatuta. Estoy emocionado. Unkituta nago. Eskerrik asko, barkatu, Positiboki naiz. Barkatu, baina oso jatorrak zarete nirekin. Eta egunero TikToken begira. Jende asko hitz egiten nirekin. Eta zaila da noiz zu erraldien berria dago eta lagunak hauz dauka. Eta hizkuntza ikastea nahi duzu, baina zaila da jenderekin hacer nuevos amigos, encontrar a gente con quien te quieren hablar, baina begira. Zendo hitz egiten dezun. Hemengo gienkok baino hobeto. Eskeriko anintxo. Eta egunero Iker nirekin, jende berria nirekin, Gandia adibidez, Eider prest dago laguntzeko, ni laguntzeko. Eskerrik asko, benetan, oso jatorrak zarete. Egia da, bai. Eta bai, unkituta nago, pixka bat unkituta nago. Arratsaldeon! Bai, Aslan, begira. Ongi etorri, Aslan. Prest gaude. Hemen gaude. Esperandote. Abestiarekin. Baina eskerrik asko ainan nitxo. Nire jarraitzeko. Abeste hau badakizu, ezagutzu, noski, klasikoa da. Aslan, primeran nago, bizitza polita da. Egunero, klasea bat egiten ari naiz, eta batzuetan Iker, nola izan da? Egunero hobetzen ari naiz. Euskeraz. Egunero. Zergatik. Jende oso jatorrak nirekin, hitz egiten nirekin. Oidek.
Nire izena Aitor da. Asla nire katuaren izena da. Kaixo Aitor. Kaixo Aitoren katua. Eta bai. Barkatu, imoz izkutzatan nago, baina posten naiz. Eta ez dut sentitzen. Jokoak ere egiten dituzu entretenigarriak izaten dira. Hementxe? Oraintxe? Nahi duzu? Oraintxe Iker? Eta bihar. Edo bihar. Ala bihar. Bai. Estatu batuarra naiz. Euskara ikasten ari naiz. Eta posten naiz. Nahi duzuna egiten duzu sueles hacer? Bai. Jokoak... sueles hacer. Nahi duzuna egiten dituzu. Suele hacer. Oso ondo. Oso util da. Garrantzitsua da. Yes, nahi duzuna egiten dituzu. Sueles hacer. Kaixo Asher, kaixo Berska. Zer modu, jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez. Zergatik ez, bizitza txikia da, bizitza laburra da. Erabilgarria. Eskerik asko megagaie sortzi. Ongi etorri nizik nire klaseera. Eskerik asko etortzeagatik. Erabilgarria. Esaldi oso esaldi erabilgarria da. Ez da? Gero arte gandia, eskerik asko etortzeagatik. Bihar arte, ondo pasa, gutxi gazka, euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Bihar arte. Eskerrik asko etortzeagatik. Bai. Maria Sara, oso ondo. Zu nire laguna zara. Ongi etorre nire bizitzan. Oso esaldi erabilgarria. Asko gustatu zaizu. Bai. Oso esaldi erabilgarria da. Bai. Oso esaldi erabilgarria da. Apuntzen ari naiz. Apuntzen dut. Ondago. Oso esaldi erabilgarria da. Erabilgarria da. Nire lagun esan dit hemen Euskal Herrian. You don't show emotion in public. Bai ala ez. Jenduaren ez duzu emoziorik erakusten hemen Euskal Herrian. Zuzenean ala ez. Ciao Maria. Ciao. Musu bat. Gaia 8. Zein da zure izena benetan? Bueno, ez da garrantzitsua. Bederatziz iabete daramatzat euskaltegian. Euskara hitz egiten naiz dut. Denbora gutxi dut. Euskararekin. Bye. They say that out of the Basque Country, but you don't think so. Oso ondo. Aiamazte kisto dau. Ez dut ulertu intza, baina ulertzen nahi dut. Ulertzen nahi dut. Aiamazte kisto dau. Bueno. Ez dakit... Ai, mi madre, ¿qué Cristo es esto? Kaixo Skoten euskara klasea da. Ongi etorri nire klasera intza. Nire klasean euskaraz hitz egiten dugu. Euskaraz bizi nahi dut. Zu ez dakit baina ni bai.
Eta egunero zuzenekoa bat egiten ari naiz, euskeraz. Euskera ikasteko. Ai ama, ze kisto da hau. Ai ama, ze kisto da hau. Amaitxo maitia. Amaitxo maitia. Kaixo H, zer moduz? Amaitxa, ai ama, ze kisto da hau. Amaitxo maitia. Ben etzat alako ez etoka. Ben etzat alako ez etoka. Zer dau? Ongi tazu? Posten naiz, primeran nago H. Nire klasean nire lagunekin primeran nago. Euskaraz ikasten ari naiz. Nunca me ha tocado algo así. Te estoy tocando, Iltza. Pum! Tokatzen ari naiz. Zu tokatzen ari naiz. Ping! Ping! Estatu batuarra naiz, Iltza. Eta euskara ikasten ari naiz. Ukitzen. Ukitzen zaten da. Non ez dut ulertu. Ukitzen? Oh, tokar? Oso ondo. Tokatzen, ukitzen, zergatik. Zu ukitzen ari naiz, barkatu. Ez da... Ukizten ari naiz, ari zaitut. Ukitzen ari zaitut. Bueno, zuek batuk itzeitezube. Eskerik asko, somos tribu astrologika. Ongi etorri nire klaseera. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Intza, zuzenean. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Ukitzen ari naiz nik uste. Hori da. Intza, ukitzen ari naiz nik uste. Gili. Eta euskara ikasten ari naiz Intza. Nik ere hori esango nuke. Bai, baino azpeitien tokatzen ezate dugu gaztiek? Ez dut ulertu. I have a feeling this is gonna be bad. Ezate dugu gaztiek? Bere hitzak. Los gastos. Ai, barkatu. Batuan hitz egiten naiz, hitz egiten du, hoxe ba. Que en Azpeitia así lo dicen los jóvenes. No, barkatu. I'm just trying to understand your freaking slang and go with it. Baina ez dut ulertu, ha? Batua errazagoa ikasteko interneten, bai. Aider, lekuan ez dakit, baina nik zuk bezala esango nuke. Hori da. Iker niri moderator. Moderator? No, moderator. Nola esaten da moderator? Moderatzaia esan daiteke, bai. Iker nire moderatzaia da. Batzuetan ez dut ulertu. Eta Iker laguntzen dit. Baina bai. Hau da nire euskara klasea. Euskaraz hitz egiten dugu nire klasean. Egunero hobetzen ari naiz euskaraz. Pixka bat gehiago ikasten ari naiz. Kaixo Maialen. Eta oraintxe Donostian bizi naiz.
estatu batuetan bizi ere bai, baina batzuetan, Donostien batzuetan, estatu batuetan. Mexiko berrikoa naiz, ni zarra naiz, berogeita lau urte ditut. Eskerrik asko Belen! Ongi etorri nire klasera, ongi etorri nire bizitzara. Zer moduz? Posten naiz. Primeran nago Maialen. Eta zu, zer moduz zaude? Bueno, holaxi segio ondo zuzela. Eskerrik asko gintza. Baina benetan, jarraitu nazazue nire euskara laguntzen ikasten laguntzen jarraitzeko. Zenbat urte ez, iabete. Bederatzi urte daramatzat Donostian urte bat, bai. Urte bat. Laurogei, bai. Benetan, beti laurogei esan dut. Baina, pentsaten, 4, badakizu zergatik, frantsesez, 80 es 80. Es laurogei. Eta 40, inglés, 40, inglés, castellanes, franceses, 40 es 4, ¿no? Entonces, orduan, euskeraz pixka bat zaila da badakizu, eskerrik asko gintza. Hori da, franceses bezala da, inglesez, gaztelanes bezala da. Lau aldiz, hogeita pentsatzen duzulako, hori da. Bai, ide ona da, Ider. Lau aldiz, hogeita pentsatzen duzulako, hori da. Ide ona da, bai. Lau aldiz, hogei. Lau aldiz, hogei. Bai. Lau aldiz. Bai. Bueno, berogeita lau urte ditut. Eta duela urte bat Donostiarra etorri nintzen euskara ikasteko. Eta oraintxe bederatzi hilabete daramatzat euskaltegian. Eta aste honetan euskaltegian hasten ari naiz berriro. Zergatik? Euskara ikasten ari naiz. Duela 20 urte, Kadizen bizi nintzen. Eta han, nire abizena Zuniga, Euskaldun jatorrikoa zela ikasi nuen. Bai, bederatzi hilabetetarako kriston lana egin duzu, bai. Lan asko egiten dut. Egunero. Egin gogor. Baina errazagoa da TikToken. Hemen, klasean. Kalean, zaila da klasean. Zergatik, jende me hace miedo, baina ez dakit zergatik. Hemen TikToken errazagoa da. Kalean baino. Eskerrik asko Magali. Partekatzeagatik nire live. Partekatu nire live, zergatik ez. Partekatu nire live zure lagunekin, zure familiarekin, zure txakurrerekin. Zaire, ongi etorri. Baina bai. Eta geroztik, nire helburua euskera ikasteko da. Nire helburua da euskara ikasteko. Oso ondo, Iker? Zuzenean ala ez? Bai, Euskal Herrien nago, Donostian. Hitzonak erabiltzen dituzu. Eskerrik asko, ikastea. Euskara ikastea. Nire helburua da euskara ikastea. Baina benetan txalogarria da. Zer da txalogarria, Eider? Euskaldun asko baino hobeto zabiltza.
Eskerrik asko, Iker. Benetan, ez dakit. Nire ustez zaila da. Txalo, aplauso. Txalo. Eskerrik asko, Eider. Ok, quieres decir... Pero en serio, un aplauso para ti. Adibidez? Baina benetan, txalogarria da. Txalogarria da. Geroztik bikain. Geroztik bikain. Desde entonces, perfecto. Es una acción a aplaudir, acción de aprender. Es aplaudible. Ajá. Eder asistak ematzenabi. Bye. Ok, eskerrik asko. Eider. Apuntzen nahi dut. Apuntu nahi dut. Esaldi hau. Non dago. Aha. Baina benetan, txalogarria da. Baina benetan, txalogarria da. Txalogarria da. En serio. Es aplaudible. It's clapworthy. Aplaudible bada benetazko hitza. Bada benetazko hitza. Nice, guys. Nice stuff today. Benetazko. Itza. Benetazko itza. Palabra de verdad. Bye. De verdad. Benetazko. Oh, that's a good one. Benetazko. De verdad. Benetazko. Zerbait. Benetazko. Benetazko. Ta. Zerbait. Bai, ala ez. Ta, de verdad. Hori, benetako. Oidek, hau paskat, zelan zaude. Kaixo Mark, ongi etorri lagun. Zer modu zaude. Hementxe gaude. Klasean, noski, beti bezala, benetako hizkuntza oso cool da. Oso cool benetako. De verdad. ¿No esaten da, sueles hacer algo, berriro, Iker? Sueles hacer, sueles, arabiarra ere, benetako zegabe da. Zeta gabe. Benetako. Eskerrik asko, Kontuz nirekin, zuzendu nire akats mesedez oso garrantzitsua da. Nire euskera aurrera doan lana da. Eta normalian, akatsak asko egiten ditut. Baina normala da. Nire denbora hartzen ari naiz. Egiten duzu egin ohi duzu, I think. Arabiarra egiten duzu? Egin dut? Eskerrik asko, Mark. Bai. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez lagunak. Noski, akatsekin ikasten da. Hori da. Zuzenean. Ados nago, aina nintxo. Egiten duzu normalian, sueles hacer normalmente. Egiten duzu normalian, oso erraza da. Egiten duzu normalian... Playara joan duzu normalian? No. The thing comes first.
Playara joan duzu normalian joaten. Joaten zara. Hondartzara joaten zara normalian? Yes. Hondartzara joaten zara normalian? Baina nik hondartzara joan ohi zara esango nuke. Oh, shit. Batzuetan, it's like I'm high. Like I am like high or something. Like I should like, bai. Dakit, hondartzara joaten zara. Hondartzara joaten zara normalian? Eta gero, hondartzara joan ohi zara esango nuke? Telio maz bai. Baina, eskerik asko. Etortzegunean. Mesedez. Etortzegunean, baina oraintxe batuan mesedez. Pixkanaka nirekin. Zenbat daramazu ikasten euskera, Mark? 9 hilabete daramatzat euskara ikasten. Bai, ondo daude biak, eskerik asko. Bai. Hondartzara joan ohi zera. Ohi zera. Zara o zera. Hondartzara joan ohi zara? O normalian? Ohi? Bere azentuagatik edo benetan dakiala esan daitekela. Normalian. Ez dakit zergatik. Hondartzara joan normalian zara? No. Normalian zara? Zara? Araitz. Lasai araitz. Euskara ikasten ari naiz. Pazientzia, mesedez. Baina, zergatik ez? Bikadira batuan. Estoy flipando mucho. Abai? Eskerik asko, Iker. Hemen nago zu fliparentzat. Flipareko biak. Joan ohi zara handa joaten zara. Normalien bozar euskera batua. Joan ohi zara? Politiagoa nire ustez. Politiagoa ohi. Normalia pixka bat gaztelanez. Ok. Hondartzara joan ohi. Joan ohi zara? Bai ala ez. Hondartzara joan ohi zara? Eskerik asko irrati partetzeagatik, nire live partekatzeagatik. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez lagunak. Oso laguntzen dit. Mesedez, bai. Fliparatzen. Hemen nago fliparatzen. Zu fliparatzen. Ai, me meo, ona. Meate. Nola esaten da. Tfadol. En arabez esan dugu. Tfadol. Ongi etorri o... No. Tfadol. With... Ez dakit. Pixa intzazu, Iker. Libremente. Pixa intzazu libremente, Iker, nire klasean. Librea zaude. Libreki. Aha. Pixka intzazu, libreki. Bai. Ados nago eder. Hizkuntza asko dituzu buruan batera. Bai. Hizkuntza garrantzitsuak. Dira. Pixa. Noski apuntzen ari naiz.
Pixa intzazu. Aha. Pincha intzazu. Libreki. Libremente. Piss away. Piss away. Freely. Piss away, Iker. Piss away freely. You're free to piss in my class. Piss. Piss away. Pisha intzazu libreki. Pisha intzazu nire klasean. Oi. Scott, nire laguna Sara? Noski. Alright. Nola esaten da. Emotional manipulation ez. Manipulación emocional nire klasean ez. Noski. Zu nire lagun Sara. Beti. Baina, pixkanaka. Euskari ikasten ari naiz gaur. Libreki naiz. Aske, libreki. Eta gero, jolasten ari naiz. Pixka bat jolasten ari naiz. Euskari ikasteko agian Gipuzkoa beto. Benetan, eskerik asko Elaia. Zu zoragarria da. Sara, zu zoragarria Sara. Bai. Manipulazio emozionalik ez, Eteiko marrazki bizi dunei hautz jartzeko modun, tranquilamente. Holy shit. Eskerik asko Iker, baina oraintxe batuan hitz egiten ikasten ari naiz. Etorkizunean bai. Hizkuntzi izkaiaz, nola esaten da? Dialekto? Ikasteko dut. Baina ez dut ulertu. Nire ustez zaila da. Ikusi Doraemon euskaraz eta baita Shin-chan. Asko ikasiko duzu. Hori da. Euskalkia dialekto. Euskalkia, hori da. Euskalkia. Galdera bat dut. Benetan Iker? Bai. Izan dit Esan dit antzekoa. Nire lagun esan dit antzekoa. Neri ez. Bukaerakoa jarrita bai. Jarrita bai. Neri ez. Vamos darle la vuelta a esto. Oin guasiko gea inglesez. No me deja ponerlo. Bueno, mensaje privatua. Eskerik asko ide lekuona aiba ze arraroa. Bai. Txoin oain guaziko gea inglesez. Kaixo Elaia, zer moduz? Hau da nire zuzenean. Eskerik asko etortzeagatik zuzeneko ondo izan da. Ikusi dut. Estudiatzen, ondo ikasten duzu? Merito handia duzu euskari ikasteagatik. Eskerik asko artiez.
Oso jatorra zara hori esateagatik. Mesedez, jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Polipolita. Mesedez, zergatik ez. Bizitza txikia laburra da. Eta oraintxe euskaraz bizi nahi dut. Bai. Bueno, lagunak, ez dut ulertu unuko estos mensajes que habéis mandado euskalkian. Baina eskerik asko, de todos modos. Artiez, nongoa zara zu. Elaia, nongoa zara zu. Ez dakit. Donostiarra zara? Duela urte bat, Donostiarra etorri nintzen euskara ikasteko, eta nire buruz, Bilbokoa zara. Osondo. Bilbokoa ikasten ari zara. We can't write euskalkia without the final A. Bai, zergatik ez. No nos dejaba escribirte la palabra euskalki, pero sí euskalkia. Bai? Erraroa da, ezta? Euskalkia. Euskalki. Erraroa. Begira, euskalki. Euskalki. Bai. Erraroa da. Euskalki. Euskalkia. Because of live settings. Erraroa da. Ez dakit. Ez dakit zergatik, baina. Egin, dezakezu truke bai? Zer da truke? Ongi etorri. Ongi etorri bai? Ez dakit. Erraroa da. Barkatu ertie, zer da truke bat? Zuk ipintzen duzu hitz bat euskara bai ingelesez. Truke bat. Cambio. En cambio, zuk ipintzen duzu hitz bat euskara bai ingelesez. Okay. Zuk ipintzen, zer da ipintzen? Ez dut ulertu eunuko eun. Zer da ipintzen? Jarri pones, cambio bat, tu pones una palabra euskaraz bat euskara bai ingelesez. Nik ere ez dut ulertu. Ez dut ulertu bai. Barkatu. Ipintzen, ez idatzi. Bueno, ipintzen. Nadie quiere aprender esa cosa, dice Juanfran. Lagunak, Juanfran me ha dicho que nadie quiere aprender esa cosa. Que nadie quiere aprender esa cosa, hombre. Joder. Gay. En tu casa será. Eso es Elaya. Me está defendiendo Elaya. Ni le defendatzen ari zaude nire lagunak. Échale de aquí. Ez dakit. Badaki. Juanfran. Cambios de escala por Gibraltar. Gibraltar erraroa da. Asko, nola esaten da, ximiak dira. Han asko ximiak dira. Ume txiki bat da. Bai. Noski. Andeta. Juanfran.
te doy una chance más y te echo fuera. Barkatu baina hemen euskara hitz egiten dugu. Eta barkatu baina hemen seamos amigos, bye. Que seamos amigos, Juan Fran. Porfa. No te quiero echar de mi clase. No te quiero echar de mi clase. Podemos ser amigos. Amigo Segarro. Ok. Venga, Juan Fran. Euskaraz hitz egiten duzu. Pixkanaka. Bye. Te estás vacilando. Venga, Juan Fran. Ongi etorri zaude, baina nire klasean respect, por favor. Respeto. Bueno. Bye. No. Ni jatorra naiz. Ni irakaslea maitesuna irakaslea naiz. Bide batez rock'n'rolleko irakasle naiz eta hizkuntzen aldeko gudaria. Maitasunaren aldeko politikaria naiz eta maitasun bonbak besterik ez ditut botatzen. Zapalduak okupatuak, sufrimenduak eta aprobetxatu direnak ordezkatzen ditut. Beti defendatuko ditut. Bye. Bueno, lagunak, hemen nago. Ezaiduzu galderarik baduzu? Ezaidazu galderarik baduzu. Ni, I always forget how to say that. Abierto. Open book. Liburu irekia naiz. Parece árabe. Ok. Tú pareces robotoa. Bueno. Liburu, ondago. Irekia. Liburu irekia da. Robotua, bai. Emozionalki txantajeatu nahi zaitu, bai. Bai. Kurso window. Okay, dude. Juan Fran, I gave you all the chances in the world. Baina. Ciao, motherfucker! He gone. Ciao, Juan Fran. It was nice meeting you, but you suck. Nola ikasi duzu euskera internet en bidez edo euskaltegiren bat joan zara? Bai, artiaz. Galdera ona da. Bai, kanpora, Juan Fran. Barkatu. Hau da... nola esaten da. This is the class of love. Hau da klasea, maitasunako klasea da. Class of love. Classroom. Hau maitasun gela bat da. Hori da. Lagunak. Hau maitasun gela bat da. Hau maitasun gela bat da. Eta hemen lagunak gara. Hori da. Gehituko ez duena ez da ongietorra. Gehituko ez duena ez da ongietorria. Gehituko ez duena
ez duena, ez da ongi etorria. Eider, zu irakaslea zara, badakizu? Eskerrik asko, zu nire araba zara. Gehituko ez duena ez da ongi etorria. Yeah. El que no va a sumar, aportar, no es bienvenido. Ay, quien no suma no es bienvenido. In other words, he ain't worth shit. Ingleses. Quien no suma. Oh, stop. Bueno, Lagun, barkatu baina oraintxe Juan behar dut. Quien no suma no es bienvenido. Niri gustatuko. Beti da ikasteko zerbait. Noski, nik ere ikasteko asko dut ba. Oso ondo, euskalduna izan arren. Hemen, klasea da. Hau klasea benetan klasea da. Eta euskaraz hitz egiten dugu. Euskaraz bizi nahi dugu. Hemen, kaixo skoten euskara klasea. Baina eskerik asko, artiez, estatu batuarra naiz, bederatzi hilabete daramatzat euskaltegian, eta aste honetan euskaltegian azten ari naiz berriro. Eta bai, euskara oso hizkuntza polita, ederra da, baina zaila da, horrelakoa da bizitza. Eta bai. Pam, kaixo eta agur. Barkatu, baina oraintxe joan behar dut. Baina bihar arte, ordu 3:00, nire klasea azten ari da. Egunero. Eskerrik asko nire klasera etortzeagatik nire lagunak, eskerrik asko nire laguntzen gatik. Nire laguntzaren gatik. Eta bai, posten naiz primeran nago, eta bihar arte, eskerrik asko, ondo pasa, bai, ni laguntzeagatik, eskerrik asko ni laguntzeagatik, bihar arte, ondo pasa, gutxi gazta, eta euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Agur, musu bat, eta bihar arte, agur. Ondo segi, bai. Musu, bizu, bai.